Ongi etorri Edelbibes Digital Plusen beste bideo tutorial batera. Lehen hezkuntzan ikasteko egoerekin nola lan egin ikusiko dugu bideo honetan. Lehenik eta behin, sartu aukeratu duzun liburu digitalean eta egin klik edukiak botoian. Ikasteko egoera guztiak ikusiko dituzu iruilekoen arabera antolatuta. Gehi botoian klik eginez gero, bi aukera irekiko dira. Sortu ikasteko egoera berria edo gehitu liburutegitik. Ikasteko egoera bakoitzaren goiko eskuineko aldean hiru puntudun ikono bat dago. Haren gainean klik eginda, aukera hauek zabalduko dira. Izenburua aldatzea, iruilekoen artean mugitzea, eskutatzea edo bikoiztea. Bi modu daude ikasteko egoeretara sartzeko. Bata ikusi faksimile bertsioa aukeran klik egitea da. Testuliburuaren PDF-a proiektatzeko aukera ematen du bertsio horrek ikasleek ikusten duten modu berean. Beste aukera, zuzenean ikasteko egoera batean klik egitea da. Haren bertsio interaktiboa ikusteko. Lehendabizi, jolas interaktibo motibagarri bat agertuko da. Hurrengoa botoian klik eginda, ikasteko egoeraren aurkezpena ikusiko dugu. Ikasteko egoeran zehar nabigatzeko eta beste atal batera mugitzeko, egin klik goiko ezkerreko ikonoan. Aurkibide bat irekiko da atal guztiekin. Atal guztiak edita daitezke. Eskuinaldeko menuan klik eginez gero, aukera guztiak irekiko dira. Atalaren izena aldatzea, gora edo behera mugitzea, bikoiztea eta berrezartzea. Gainera, aurkibidearen beheko aldean gehitu atala aukeran klik egiten baduzu. Atal berriak sortu ditzakezu ikasteko egoeraren barruan. Goiko eskuineko aldean hainbat ikono ageri dira. Ikaslearen ikonoan klik egiten baduzu, ikasle bakoitzak edo ikastalde osoak zer atal ikus ditzaketen konfigura dezakezu haien ikaskuntza pertsonalizatzeko. Proiektatu ikonoan klik eginez gero, ikasteko egoeraren ikuspegia aldatuko da eta irakaslearentzako oharrak ez dira ikusiko. Ezkerreko aldean, telefonoa sinkronizatzeko aukera duzu eta diapositibak pasatu ditzakezu haren bidez. Eskuinean, tresnak botoian klik egin dezakezu. Menu bat irekiko da hainbat baliabiderekin. Hitz egiteko ausazko txanda, atzerako kontaketa programatzeko aukera edo kronometroa. Ikuspegia izteko, egin klik zan. Ikaslearen bertsioa ikonoan klik eginez gero, ikasleek ikusten duten modu berean ikusiko duzu ikasteko egoera. Azkenik, ikasteko egoerako edozein atal editatzeko aukera ematen dizu arkatzaren ikonoak. Hala, zuk erabakitzen duzun moduan pertsonalizatuko duzu materiala. Ikasteko egoeratik irteteko, egin klik goiko aldeko san. Hurrengo tutorialera arte.